Bai, nik ikusten dut ETB-bik ez duela asko islatzen euskal mundua. Ez du islatzen. Ez dira referentzia gurutzatuak. Alegia, behar bada zerbitzuna emango du ETB-bik, hobea ba, beti eman daitek, ez da, eta zerbitzu ba, desente ematen du, ematen duenen zera ez, horretan, baina nolabaiteko zerbitzu bat ematen dio erdaldunari, ez da, eta euskaldunari ere bai. Baina euskal munduaren erreferentziak oso zaila aurkitzen dira ETB biren jardunean. ETB bin euskera entzutea, salbuespen handia da, ez da? Alegia, bizi daiteke euskal komunitate autonomoan, bizi daiteke ETB bitik informatuta edo elikatuta medioi dagokion elikadura hori ETB bitik jasotzen duzula, eta ez konturatzea herri elebidun batean edo ofizialki elebidun batean bizi zarela. Ez duzulako topo egiten euskerarekin edo euskaldunen produktuarekin edo euskal literaturarekin edo, bai? Egon dira saioak, ez da? Eta noizamen egiten da horrelako salto bat, ez da? Aldiz, euskerazko telebistan oso normala da erderazko referentzia, ez? Ba, politikoak normalean erderaz hitz egiten dute, bueno, guk erdera badakigu, bai? Kastellano ondo dakigu, eta orduan ez dago problemarik jasotzeko informazio hori ETB batetik edo dana dalakotik, ez da? Baina ETB batetik ere bai. Kontrako ez da gertatzen. Gure produktu euskalduna ez da llegatzen ETB biko konsumidore erdaldunaren txat, ez da euskaldunaren txat ere, ez da? ETB bik konsumidore asko ditu euskaldunak. Orduan hori diseinatu behar da, bestera batera. Urbildu behar da ETB bira euskal mundua. Eta euskal mundua ez da atletik, eh? Beste zerbait da. Azken Miguel.